atzo gauan hasi zen lehendabiziko greba eguna Aiala Bidrion. Gaur jarraitzen du txanda guztietan, goizez, arratsaldez eta gauez ere bai. Vale, eta momentuz, bueno, nik uste dut jarraipena ona izan dela, uste dut jendea dagoela erantzuten ondo, enpresa batzordearen deialdeari. Eta, bueno, ez dakit, pizkat, Aiala Bidrioko jendeak nik uste dut eskatzen ditu gauza asko, eta batez ere da, jendea naskatuta dagoela ja, ez? Urteak eta urteak gauzak konpontzen saiatzen ari dira, enpresak urte hauek egonda dana geldiarazten, inbertsio falta larria ikusten ari gara, ez dute kasurik egiten ezertara, ez balorazioak, segurtasun neurriak, produktu kanzerigenoak, desastre bat dela lantegia, desastre bat, eta jendea nekatuta dago, ez? Eta da pizkat erantzuna hasiera, ze ideia ez badira gauza konpontzen edo ez badira azten konpontzen, ideia da jarraitzea, greba egunekin. Hori da, printzipioz hori da, segurtasun kontuetan guk nabeitu egin dugu enpresak ez duela segurtasun batekin hartzen guk planteatu ditugun gauzak, eta beste aldetik berak azaldu duen bezala, etorkizun batean guk ez ditugu ikusten inbertsiorik, ez? Inolako inbertsiorik, eta hori da justu eskatzen duguna guk. Inbertsioak eta aldi berean, segurtasun plantamenduetan, apurtxo bat segurtasuna hartzeko benetan orain ditugune arazoak konpontzeko benetan eta hori bereziki, ez? Prestatuta duguna pizkat, prestatzen ari garena, da ekainean beste bat egitea, amairuan eta malauan, beste bat egitea, ikusiko dugu, ze gertatzen den, ze nolako jarriak hartzen duen enpresak, eta hortik aurrera joango gara erabakitzen ze aurrera pausuak edo ze egiten dugun. Momentuz, hau gaurkoa, ekainean 13 eta 14koa, eta ikusiko dugu ze gertatzen den, baina asmoa da ez badira gauza konpontzen jarraitzea.